Bueno, arratsaldean denoi, eta ongi etorri Gainzuri Eskolako guraso foroak antolatu duen hitzaldi honetara, etxetik erderaz eta bizi euskeraz, ibilbide baten bizipenak eta ikasketak solasaldira. Bueno, ni Gainzuriko guraso foroko kidea naizen einetikan, nahiko nuke pixka bat testu ingurua ezarri, pixka bat nondikan nora sortu zen guraso foroa kokatzeko, ezta. Kontua da, 2010-2011 urtean egin zela azterketa bat euskararen erabilpenaren inguruan, eta han lortu ziren datu kaskarrak edo emaitza ezain onak ikusita, Gainzuriko irakasle batzuk hasi ziren pixka bat kezkatzen nola euskal hiztunak izandako gurasoak umeekin euskaraz egiten zuten, baina gero bereien artean jota fuego erderaz aritzen ziren, ezta? Orduan honek zer esana eman zien beraiei, eta pentsatu zuten pixka bat garaia zela ohartarazteko gurasoei egoera honetaz, eta ohitura pixka bat euskeraz egiteko, eta bakoitzak bere bizipenak komentatzen ditugu guraso foro honetan. Orduan baita ere da eskola komunitatean eragiteko bitartekoak jartzeko erabiltzen dugu taldetxo hau. Ikastetxeak bultzatutako ekimena izan da, baina guraso foroak badauka bere autonomia, eta hilean behin biltzen gera, 15 lagun edo izaten gera, eta bertan esan dizuetena, bakoitzak bere euskararen bizipena inburuzko osnarketak egiten ditugu, taldean hitza da, badago jendea euskaldun zarra dana, euskaldun berriak ere sartu dira, eta guretzako oso aberasgarria da beraiekin konpartitzea beraien bizipenak, ez da? Guk euskaldun zargeran inetikan ikusten dugu modu batera, eta beraie beste batera, eta esan oso aberasgarria da. Orduan, guretzako oso garrantzitsua da euskararen normalkuntzaren bermatzea, ezta? Eta transmisioaren gaia zerbait oso garrantzitsua dena gurasoak aldetikan gure semei legatu edo utziko diegun, ezta? Eta horrekin bururatu zitzaigun Xabi Paia izan zitekela oso adibide ona, ze bere ama hizkuntza gaztelania da. Berarekin egon gera pixka bat lehen hitz egiten, eta komentatu dugu hori bere ama erdaldun petoa dela, eta kontua da nola lortu zuten edo bere guraso nola bultzatu zuten euskara ikas izan, eta euskaraz bizitzea. Orduan, gaiaren garrantzia ikusirik, ikusi genduen Zumarraga Aurretxuko guraso irakasle eta euskaldun orori zabaltzea izango zela hoberena. Iruditzen zaigulako Xabi komunikatzaile aparte izateaz gain gai hauetan aditua dela, eta bere bizipenetatik asko ikasi dezakegula denak. Naiz gehiago luzatuko, jakin Xabi egun dagoela Baionako Unibertsitateko irakaslea eta ponkoa ere, ezta? Ahozkotasunan aditua dela, itzultzailea, eta ikerlari, bertsolaria, eta jakin ezazuten pixka bat guk luzatuko nizkionen bat galdera berari, adibidez, zer egin euskeraz dakiten gurasoen erabileran eragiteko, zer egin ikasleak gaztelaniaz ari diren erean, zein zure gurason jarrera, eta pixka bat saiatuko da galdera hauek erantzun. Ikusita inbeste jende elkartu garela, okurritzen zait lehenbizi nik hitz egin baino jolas txiki bat egin nahi dudala zuekin. Eta jolas horren bitartez, kalkulatuko dudala, inguruotako euskaldunek, batez ere nolabaiteko interesa duzuenek, zenolako aurreiritziak eta balioak dituzuen. Izan ere, akaso ibiliko naizelako gai bati buruz hizketan, zuek hori oso ikasia duzuenean, edo eta ipatuko dizuedalako hemendik oso urrun gelditzen den zerbait. Orduan, kontuan hartzeko gutxi gora bera zertu zuen buruan hizkuntzari dagokionez, jolas hause proposatzen dizuet. 6 esaldi esango ditut nik. 6 esaldi banaka, banan-bana. Horietatik 3 egia izango dira. Eta horietatik 3 gezurra. 6ak nire bizitzari buruzkoak izango dira. Niri buruzkoak. Niri buruzko zenbait datu dauzkazue, baina denak ez. Eta orduan eskatuko dizuedana da,
zuen aurre ezagutzetatik eta aurre iritzietatik, zuek buruan nitaz jadanik eraiki duzuenetik eta eraikitzen ari zaretenetik, esatea, esaldi hori egia den, ala gezurra den. Bai? Hau, askotan zuetako askok ezagutuko dituzue TELP ikastaroak edota euskaraz nola jardun, nola kudeatu zenbait egoera, horko zenbait nabardura izango ditu, baina saiatuko naiz esan bezala nire ikuspegitik planteatzen. Azken batean, aurreiritziak denok ditugolako. Esaten digute, aurreiritzirik gabe jardun beharra dago, baina zergatik ukitzen ditugu orduan bizitzaren azken atxera arte. Badirelako, eta askotan umeekin hitz egiten dudanean esaten diet direla Spidermanen sentido araknidoa. Guk azken batean, taberna batean lehenbiziko pausua egin, eta nahi duguna da taberna horretatik bizirik atera. Ematen du, egia esan gero tragu bat besterik ez dugu hartu nahi, baina gizarteak eragin dizkigun zenbait parametro azten dira jokoan. Orduan da, sartu eta tabernaria ikusten dugu, eta ze hizkuntzatan hitz egingo diogu tabernariari. Eta orduan azten da aurreiritzien festa. Ingurura begiratu eta esaten dugu, kartelak ze hizkuntzatan daude. Begira hori euskaraz dago, baina bigarren buelta dator. Eta kamarera horrek jarriko ote zuen kartel hori. Edo aurreko txandakoak jarri du, eta, bere itxurari erreparatuko diogu. Marradunikia, palestinoa, honek ega behintzat izan beharko du. Edo ez, auskalo, horri buruz egin nahi dizuen nik nolabait gogoeta biarazi, neuretik hasita. Ados? Lehenbiziko esaldia beraz. Bertsolaria naiz. Ni bertsolaria naiz. Hori egia dela uste baduzue, altxa eskuak, mesedez. Jetxe eskuak, batek uste duen naizela? Ez, ezta? Ze ondorio ateratzen dugun hemendik? Taberna horretara sartu, eta zein da modurik onena hankarik esartzeko, eta ez egin behar izateko inolako kabalarik, ea ze hizkuntzatan dagoen kartela edo bestea. Jakitea. Sartu aurretik baldin badakigu hor euskaraz egiten dutela, ez dugu zertan aurreiritzirik aktibatu. Eta nola jakin liteke? Bain batera eta aldez aurretik kartela egoten da jakina, baina onena, hanka sartzea izaten da. Honena izaten da sartu eta euskaraz behar dutea. Edo nahi dugun hizkuntzan, gero hitz egingo dugu horri buruz nahi baldin moduzue, bai? Hau da, batek akaso hemen, nolabait konbentzituta gaudenok, euskaraz egin nahiko dugu, baina askotan esaten dute, bueno, edo nahi dugun hizkuntzan hitz egiteko eskubide auki beharko dugu, bai? Horretan, erabat adoz. Baina ikusiko dugu, zeinek ematen dion aukera zeini, eta zeinek ez. Orduan lehenbizi hori desaktibatzeko modu honena, nik neuk esango nuke, hala dela. Jakinda, aurreiritzi horiek desaktibatzen dira, ezagutza bihurtuta. Hau aplikatu bizitzako esparru guztietan, Bigarrena. Nire anaia Alfredo Eusebio deitzen da. Nire anaia Alfredo Eusebio deitzen da. Egia dela uste baduzu eskuak gora. Bueno, dozena terdi, jetxi. Gezurra baldin bada eskuak gora. Bale, orain azten da paseoa. Hemen honek gezurra dela esan. Zergatik gezurra? Fredi izena nahiak, baina... Fredi du izena nahiak. Honek ezagutza ere badu, berriro ere. Ikusten duzuen ze ondo desaktibatzen den hori. Nor gehiago esan du gezurra? Nik. Zuk, zergatik? Hoxe pentsatuetelako baita. Fredi, zuk ez duzu gure amak eta gure aitak DNI-an anaiari Fredi idatzi ziotela. Mila 1981 Oso ausartak. Oso ausartak. Batematek pentsatu du ezinezkoa dela? Ni Xabi deitzen, naiz. Esan egi osoa. Ni Xavier Fidel deitzen naiz. Hemen jendeak asko daki, Ezagutza maila izugarria da. Eta anaia Alfredo Eusebio deituko balitz, bigarren galdera. Eta nire anaia Alfredo Eusebio deituko balitz,
euskaraz egingo luke? Bai, ez da denek oso garbi duzu hau. Ba, oso pozgarria zait. Benetan, harrituko baizinakete zenbat alditan hitzaldi hau bera, jolas bera egin, eta zenbat aldiz erantzun didaten. A ber, zu Xabi deitzen bazara, zure anaia nola deituko da Alfredo Eusebio? Baina guazen hirugarren galderara. Eta medikuaren era sartu, eta medikua deitzen baldin bada Dr. Alfredo Eusebio Paya doktorea, ze hizkuntzatan egingo zeniokete? Erderaz. Ez da? Aha! Horraino heldu nahi nuenik? Erdaraz egingo benioke? Azken batean, hasi gara konpartitzen aurreiritzi batzuk, eta esaten dugu telenovelako izena daukan personaje horrek nola egingo du euskaraz. Baina norrari da erabakitzen hor. Norbera, guk. Aurreiritzietan ez ahaztu. Beti lehenengo pertsona da nagusi, Gure esperientziatik abiatzen gara bestearen bizitza eraikitzera. Bueno, gure anaia deitzen da Alfredo Eusebio Paya Ruiz. Etorkizuneko euskaldunek izango dituzte abizen euskaldunak, baina nik beti esan dut, izango dira Muhammad eta Corneliu eta burutik pasatzen zaizuen edozein izen. Bestela, ez dugulako aurrera egingo, zerbaitek ez du ondo funtzionatuko. Hirugarren esaldia. Lagunekin beti hitz egiten dute euskaraz. Lagunekin beti hitz egiten dute euskaraz. Egia dela uste baduzue, eskuak gora. Son Goku. Eta gezurra dela uste baduzu eskuak gora. Bale, goazen paseitoa egitera berriz. Eta orduan denen gezurra, zergatik gezurra? Zaila da gaur egun lan euskaraz egitea. Bale, gustatzen zait zaila hitza apuntatu, aurreiritzi jatorrizko bat. Zaila izan daitekelako, zaila hitza hemen gaudenontzat ez da izango gauza bera inoiz. Bai? Seguru nago, imaginatu ni Gabirin bizi naizela, Gabiri aipatuko dut oso euskalduntzat jotzen dudalako, eta sekula ere naiz ateratzen handik. Esango nuke Gabirin euskaraz egitea beti erraza izango dela, ez? Horren, karo, oraindik ez daukagu informazio dena, baina gu ari gara osatzen. Eta jadanik erabaki batzuk hartzen. Zergatik ez dut lagun denekin euskaraz egiten? Euskaldun berri zialako eta segurazki izango dituzu lagunak. Segurazki. Beste bat. Estadistika zenbat kostatzen zaigun, eta probabilitatea, eta beti utzi behar dugu margen bat. 99,9 bai, baina beneko egunez. Bale, ziurrenik izango dituzu, ez, nik nahi dut, azpian dagoen baliora iritsi nahi dut. Zergatik, ez duzu ezinisten denekin euskaraz egiten dudanik. Zure laguna, zure adinekoak baldin bagira, igual euskaraz egin duzu. Bale, bueno, hasi gara orain honek ja, baina zuk orduan lehenengo tandan euskua altxatu hartzen hon, bale, hortxe gabiltza. Hemen azpian dagoen balioa zein da, eta hau nerabezarorako klabea da, klabea da. Zuek norbaiti laguntasuna ukatuko zeniokete hizkuntza bat ez jakiteagatik? Pentsatu ondo, zuek norbaiti laguntasuna ukatuko zeniokete eta laguntasuna ulertu nahi duzuen parametroan. Laguntasuna izan liteke kuadrillakoa izan, laguntasuna izan liteke ikastetxean hitz egin, laguntasuna 100 edo 100 ezerrerez. Laguntasuna ukatuko zeniokete norbaiti hizkuntza bat ez jakiteagatik. Eta normalean erantzuna beti da ezetz. Ez? Gainera, esaten dugu, lehenbizi lagun egiten gara, eta hizkuntza hor joaten da aldi berean, ez? Oso lotuta joaten dira. Bai, baina kontrakoa, zuek laguntasuna ukatuko zeniokete norbaiti hizkuntza bat egiteagatik?
Orain aldatu dut bigarren partea, Laguntasuna ukatuko zeniokete norbaiti hizkuntza bat egiteagatik. Jarriko dizuet adibide bat. Bueltatu zaitezte denak 15 urte zenituzten garaira. Eta institutuan zabiltzate eta guaia izan beharra dago. Bai? Eta guaia izatea, nik ez dakit hemen, baina gure inguruan bintzat, euskararen antonimoa zen. Bai? Eta orduan, euskaraz egitea eta guai izatea ez datoz bat. Orduan, 15 urterekin horrelako ingurune batean euskaraz egiten duenari, ze egiten dio taldeak? Laguntasuna ukatu egiten dio? Beste bide bat ematen dio? Oraindik ez dizuet nire erantzuna esango, baina bai kontatuko dizuet orduko nire esperientzia. Ni berehala konturatu nintzen niri bertsolaritza gustatu egiten zitzaidara. Ez, eta beti esan dut, adjetiboak edo ez dakiz lantzen nuelako. Ez bada aurrekoari adarra jotzeko sistema bikaina zelako. Erantzuna bertsotan etorri behartzen gehienez ere. Eta hor beti gustura ibiltzen nintzen. Baina konturatu nintzen horretan trebeago izateko komeni zitzaidala euskara gehiago jakitea. Eta hizkuntza menperatzea helburu horrekin. Oso importantea, nik hizkuntza ikasi nuen helburu batekin. Nire helburua zen helburu praktiko bat. Zen bertsotan hobeto egitea, gehiago esatea. Adarra hobeto jotzea. Bai? Eta orduan bide horretan, zer gertatzen da? 15 urte izan nituela, institutura edo ikastola aldatu ginen da, batxillergoa beste ikastola batean egin genuen, eta han euskaraz egitea. Klasean bertan ere ez zen normala. Baina klasetik kanpo, ez zegoen bat ere ongi ikusia. Eta nik sozialki bizirau nahi dut ere. Bertsotan egitea gustatzen zait. Baina gizartean integratua sentitzea, nik uste dut denon behar izana dela, edo sentsazioa bintzat badugula. Ba niretzat, orain esaten dizuet lasai, ez ziren nire bizitzako urterik ederrenak izan horri dagokionez. Askotan, erabaki batzuk hartu behar izan nituelako, hartaldearen aurkakoak zirenak. Eta horrek zer eragiten dizu, azken batean egia da. Euskara da 15 urterekin Nike zapatila pare bat bezalakoa. Baina kontua da bapatean abarketak direla. Orduan 15 urterekin denak dotore jantzita joaten direnean moderno eta nahi duzuna bapatean azaltze zarazu zure abarketekin. Eta abarketa horiek beste moda bat dira eta beste mundu bat, eta inork ez du zurekin ibili nahi. Bueno, bai, abarketekin dabiltzenak. Karo, horiek dira abarketekin dabiltzenak. Bai? Ikusten duzuen nola, erabat sozializatua dagoen kontua eta nola produktu bat den hizkuntza azkenean, adin horretan eta denetan. Produktu bezala saltzen da. Zergatik, euskaraz hitz egiten dutenak dira hori. Eta normala garagu. Bai? Izan ziteken. Baina orain, 30 ditudanean, bikoitza. Konturatu naiz orduko erabakiak ze ondorio ekarri dizkidan. Eta euskararen munduan ate asko ireki badizkit ere euskara ondo jakiteak eta euskararen aldeko apustua egiteak, zuen seme alaba lagun edo danadalako guztiek ez dituzte aukera horiek izango. Baina gauza batean bai, denek lortuko dutenik lortu duan gauza bera. Eta hau da, 15 urterekin hizkuntza baten aldeko apustua, euskaraz bizitzeko apustua egiteko eta formulatzeko gai den gaztea, giza kalidade handikoa da. Eta badakit neure buruari loreak botatzen ari naizela une honetan. Baina hala da. Hala da. Azken batean erabakitzen ari zarena zer da? Egunero kalean euria egingo du, baino ni kamiseta laburrarekin aterako naiz. Eta esaten zute, baina ez, kalean euria egiten duela, kalera atera behar dena txamarra eta ez, nik besteo aterako dut. Erabaki bat hartzen duzu eta gainera gizarteak transmititzen dizu hori ez dela egin behar dena edo ez dela egiten dena. Orduan horretarako behar da konbikzio handia. Baina,
Eta hemen datorren erantzuna, nik ez dut beti egiten euskaraz lagun guztiekin. Zergatik, bain zuzen ere nik inori ez diodalako ukatzen laguntasuna euskara ez jakiteagatik. Baina bai, eta oso garbi esaten dizuet, nahi izan ezkero uzten diot garbi, noiz ari naizen mesede egiten eta noiz ez. Izan ere, euskaldunok ematen duelako, edo behintzat eleaniztunok, de facto kapitalismoaren aurka gaudela askotan. Kapitalismoaren arabera gehiago daukanak erabakitzeko ahalmen handiagoa du, ez? Eta guk hizkuntza gehiago izanik, euskara ez ezik, gaztelania edo beste hizkuntzaren bat, edo batzuk jakingo ditugula, beti besteari mesede egiten diogu. Galdetuko banizu, zuek denek euskaraz dakizu hemen, eta ni etorri naiz eta gaztelaniaz baino ez dakit. Ze hizkuntzatan egingo dugu hitzaldia? Gaztelaniaz. Zergatik, zuek ez dakizulako euskaraz. Izango zen erantzun normala. Baina hobea izango zen, guk gaztelaniaz ere badakigulako. Ez da zure defizientzia batengatik, ez bada gure gauza askoz hobe batengatik. Eta defizientzia bera ere ez zait gustatzen, baina egia da bizitzaren ikuspegiak horra eraman nahuela. Azken batean, gero kontatuko dizuet, gure amari galdetu nionean, aber zergatik sartu gintuen ikastolan, eta zergatik nahi izan zuen guk euskaraz ikastea, ea zertzuen buruan, erantzuna hortik zijoalako. Berak ikusi zuelako hemen bizitzeko, euneko bizitza izateko Euskal Herrian, euskara ere jakin beharra dagoelako. Bai? Baina nik lagunena beraz hortxe amaitzen dut eta esaten dizuet, nik inori ez diot laguntasuna ukatzen. Baina nik oso garbi daukat, horretan behintzat, askotan ematen duela hizkuntza bat jakitera, edo bat jakitea normala dela edo horretara ohitzen garela. Baina hizkuntzetan hasi naizen ezkero, laugarren esaldira joango naiz, ikusten zaituztet batzuk jadanik eskua hemen eta altzatzeko goza euskalo. Nik euskara, gaztelania, frantsesa, ingelesa, alemana eta arabiera ikasi ditut. Egia dela uste baduzu berriz esango dute, baina bakizu gero eskua jaso, Nik euskara, gaztelania, ingelesa, frantsesa, arabiera eta alemana ikasi ditut. Egia dela uste baldin baduzue, eskua gora! Bueno, Alfredo Eusebioren kopuruan gabiltza. Eta ezetz, uste baldin baduzue, gezurra dela eskua gora. Eta hemen pare bat, ontsa joango nintzara, Zergatik gezurra? Asko iruditzen zaidalako. Asko, zaila, konturatzen zarete hitzoiek zer direnez? Zenbat da asko? Amancio Ortegarentzat zenbat da asko? Besteontzat ezinezkoa gana, ezta? Eta zuk gezurra esan duzu eta zergatik gezurra? Arabiera. Arabiera. Arabiera, zer gertatzen da arabierarekin? Irakurriko banu pentsamendua, mendik pentsatu dute zaila da, arrarua da. Bai, bueno, batek esan dit behintzat. Bale, izan liteke. Baina arraroa, berriro ere, hartu hitzauek denak, arraroa, zer da arraroa? Amancio Ortegarentzat ze izango da arraroa? Euskalo, tirurik ez aukitzi. Konturatzen zarete hitz horiek guztiek eskatzen dutela testu inguru bat. Esaten dute nire ikuspegitik hori ez da horrelakoa. Bale. Goazen logika erabiltzera. Euskaraz badakit. Gaztelaniaz ere bai, eta hor ez daukat abantaila handirik zuen aldean. Ingeles ez ere jakin beharko dut, ez da? Eskolara joan da, bueno, ikasle fina edo itzultzailea naizela jakin ezkero ere bai, esan dizuete Frantzian eta Baionan nabilela lanean, beraz,
frantsesa ere jakin beharko dut, baina ja hor, asko da esan diguten ezkero, bi hizkuntza jakinda, hirugarrena ikastea ze egiten zaizue, jolas dezagun hitz horiekin, erraza da, zaila da, edo konparazio bat egin dezagun. Bi hizkuntza jakinda, hirugarrena ikastea, baino zailagoa alda, hiru hizkuntza jakinda lau ikastea, laugarrena ikastea. Errepikatu egingo dute, bi hizkuntza jakinda, hirugarrena ikastea, zer da? Hiru jakinda laugarrena ikastea baino zailagoa edo errazagoa? Zenbat eta gehiago dakizun, orduan errazagoa. Denok dugu hori garbi? Jende askok ez baitu, Jende askok uste du hizkuntza konparatzen ditu espazioarekin, edo liburuekin. Eta orduan esaten du, ez, garun batean kabitzen dira 6 hiztegi. Eta orduan ez dago gehiago. Niri oso pozgarria iruditzen zait hori garbi izatea, bai? Hizkuntza bat da bizikleta, eta beste bat da motorra, eta beste bat da kuada, bai? Edo berdin dit. Eta orduan, nik hizkuntza bat baldin badakit, bigarrena ikasteko lan desente izango dut. Baina bi izan da nik motorrean eta bizikletan ibiltzen baldin badakit, kuada hartu eta bai, gurpila hundidun traste hori hartu eta ikasi beharko ditut beste gauza batzu, baina ez da intzaila izango. Vale? Eta orduan, 3tik 4, 4tik 5 eta 5tik 6. Seguru denetan, euskarak lagunduko digu, laguntzen diezuen seme alabei edo zuen ingurukoei ingelesa ikasten? Bai, jakina. Ez alduko esan lehenago bizikletekin ala zela. Hizkuntzekin gauza, bera. Eta emango nizkizueke adibideak banan-bana bezain bat hizkuntzekin. Euskarak ingelesari zer ematen dio adibidez. Gaztelaniak ematen ez diona, okurritzen zait, ahoskera. Ingelesezko SH ahoskera, euskarazko isarena da. Reality show. SH hori gaztelaniak ez dio emango. Gure umeari. Hori euskarak ematen dio, bai, Etxepareren hizkuntza galdu horrek, bai, Humboldtek esaten zuena saltoka genbiltzala mendietan, eta hizkuntza horrek Shakespearena ikasteko balio du. Eta Molierrena ikasteko, ere bai. Ala nola esaten da 82 frantsesez. 82, 82, 82, ai ama. Posible alda mainukortaren hizkuntzak aukera ematea. Ni zer dakit. Camusen testuaren kiko hurbilpen bat lortzeko, jakina. Hizkuntza denak daude lotuta. Galdera, lehenbiziko galderak harritu ninduen, galdera zelako, zer egin euskaraz dakiten gurasoen erabileran eragiteko. Euskaldunak izanik, euskaraz egiten ez dutenak. Lehenbiziko galdera hori izatea oso deigarri egin zitzaidan. Horrek esan nahi du, zuzen ere ezagutza hemen altua izango dela, eta erabilera ez hain altua. Eta orduan hor, nola aldatzen dira kontuak? Zehazki, jakiteko egoera zehatza zein denik, aztertuko nuke umearen aurrean euskaraz egiten duten edo ez. Niretzateko bat bada hori. Badaude seinale batzu niretzat oso adierazkorrak direnak. Dira irakaslearen aurrean nola hitz egiten den, eta umearen aurrean gurasoek nola hitz egiten duten. Egia da gero guraso batzuek, beraien artean, izan ditzaketela ohitura jakin batzuk. Gaztelaniaz egiteko, edo egoera batzuetan bai eta besteetan ez. Ni neu, enaiz gaztelania kriminalizatzearen aldekoa. Eta esaten dizuet berriroren nire esperientziatik. Niretzat gaztelanian nire hizkuntza maite bat da. Nire amak esan dizkidan gauzarik ederrenak gaztelaniaz esan dizkit. Eta orduan, batzuetan ematen du euskaraz segitzeko horri uko egin behar diogula. Ez. Nire ustez, non daude benetan kezkatzeko puntuak. Gaztelaniaren erabilera asko igotzen baldin bada, baina euskararen kalitatea espada jaisten,
hor argi dago arazoa partekatua dela pertsonena, kontzientzia maila bajua delako, baina gizartearena ere, lekurik ez dagoelako, arnasgune euskaldunik ez dagoelako. Horri hizkuntzan subsidiaritate printzipioa deitzen zaio, eta leku bat baldin badago araioan eta hor beti euskaraz egiten dena, gurasoek ez dute ohitura hori aldatuko hor beti euskaraz egiten baldin bada. Arazoa da gune horiek sortu beharko direla, desagertu baldin badira edo ez baldin badaude, bai? Eta horretarako egin daitezke jakina, izan gurasoek parte hartzen duten egoeretan euskara sustatu beharko da. Bigarrena, honena beti izaten da esan dizuet nola, norberak erabakitzen duen ederrena izango zen kontzientzia piztea. Jakina. Orduan nik gurasoe hori zer esango nieke. Gogoratu hizkuntzak bizikletak direla. Gaztelaniazko bizikleta gainean pasatzen duzun denbora, da beste bizikletatan pasatzen ez duzuna. Orduan, euskarazkoa ondo baldin badaukazu, hau da, akaso nik zer dakit, hor ja duda egiten dut. Beraien artean gaztelaniaz hitz egiten dute, baina gero lanean euskaraz bizi dira, ez dakit, ezintasunak sentitzen ez baldin badituzte, tira, baina nire ustez momentu jakin batzuetan ezintasun batzuk sentituko dituzte. Adibidez, maitasuna adierazteko. Umean hizkuntza batean adierazten zaio eta bikotekideari beste batean. Orduan ezberdinak dira. Edo bi hizkuntzetan egiteko gai gara jakina. Bietan egin dezakegu. Baina esanahia bera alda. Pentsatu zuei esatea orain te quiero, edo maite zaitu. Jarreza zuenan behar duzuenaren ahotsa jakina. Eta begira da, eta kandelak, eta nahi duzuena. Baina batean edo bestean ez da gauza bera izango. Esanguratxutasun hori dagoelako atzetik. Orduan, hor niretzat dudarik gabe aplikatzen dira hor aldatzeko nerabeekin aplikatu daitezken gauza berdinak. Bat, arnasguneak sortu. Horretarako behar dira tokiak. Lekuak non euskara izango den hizkuntza. Arazoa zein da, tamalez, gaur egungo realitatean, eskolak gurasoekin oso, nik esango nuke oso harreman gutxi izaten duela. Orduan, sortu beharko dira akaso beste esparru batzuetan, edo talegin egin beharko da herri mailan beste zerbait sortzeko. Bigarrena, nerabeen printzipio, bera, nerabezaroan euskara galtzen denean, eta gero eta gazteago hazten direnean umeak gaztelaniaz hitz egiten, zer da egin behar dena? Nik beti esan dut, gurekin oso ondo funtzionatu zuen. Ez da, bale, jarri jozu ekintza bat, bere gustukoa dena, izugarri maite duena, lagun on batzuekin, gustura egon dadila, dena izan dadila atsegina, hasta dakit, imaginatu nik zer dakit, futbola, eta futbolean, traje eder batzuekin, ez dakit zer, sekulako tokian, baloi apartak, eta oso ongi, eta entrenatzaile maitagarri bat, polit-politia, jatorra, eta euskeraz. Eta egoera horretan, umeak egingo du. A ver, yo ahora ya hablo en castellano, que ya soy mayor, baina eske jo. Egoera honetan eta baldintza hauetan eta hau euskaraz da, eta euskaraz izan behar da, baldintza da arazoa, zein da arazoa? Egoera horri euskaraz ez izateko zirrikiturik sortzen mazaio, akabo. Hori da arazoa, Gure kasuan zergatik funtzionatu zuen? Bertsola ditzazelako. Ez zen entrenatzaile guapoa, zen Jon Lopategi. Baina, inspiratu beharrekoa, gogo bat, nahi bat, eta esaten dizuet, transportablea da, baina bilatu behar da beste ekintza hori. Eta ekintza horretan, gertatzen dena da, askotan, bale, jarriko dugu, eta gero, entrenatzaile bat. Eta, klabea izan daiteke, klabea, motivazioak adin jakin batean dena dira. Eta motivazio horretan, entrenatzaile horrek dena alda dezake. Azken batean zer bilatzen digulako, bilatzen ditugu ereduak. Eta eredu hori, baldin bada, gizarteak nahi duena, politia eta jatorra eta maitagarria eta nahi duzuen hau da, niri atsegin izango zaidan zerbait.
euskalduna. Asko zerrazago izango zait horri euskaraz eustea. Bai? Zein da arazoa, hau gurasoetara estrapolatu ezkero, beharko ditugula guraso jatorrak eta politak. Eta ordena egiteko dago. Arazorik handiena nik ikusten dudana da kontzientziazioan. Hor ikusten dut. Edo pentsatean akaso, ja euskara ondo dago, hori ere gero eta gehiago entzuten ari nahi zen zerbaita. Ja euskara zoragarri dago, ja denok egiten dugu, gonbidatzen zaituzten nahi duzuenean muga pasatzera, Torri nirekin Baionara, eta orduan ikusiko duzu zer den, hemendik 30 urtera, 50 urtera, hizkuntza bat galtzea, zer den ikustea zure begiek. Gal daitekela sinistea. Hartzen diren ohitura eta balio eta asmo batzuengatik. 50.000 biztanle dira hiztun euskaraz eta zer zailtasun dituzten euren artean komunikatzeko. Askotan. Orduan ez gaude hain ongi, igual hori ere buruari kendu behar diogu. Saldu dizkigute gauza batzuk, akaso saldu behar zirenak. Edo egia ez agiriak orain debalde eman behar dizkigutela ikasketen truke. Bari? Galderekin nolabait harinaren segitzeko, gaztelaniaz hitz egiten dizuenean, gaztelaniaren inguruan hori esango dizueke. Nik neuk, enuke gaztelania kriminalizatuko. Hori barruan dara magu, Nik askotan pentsatzen dut, hitzaldi hauetan, batzuetan sentitzen naiz erdi traidore esaten dolako. Baina eske niri gaztelania gustatu egiten zaite. Ni euskalduna naiz, eta euskaldun peto sentitzen naiz, baina gaztelaniaren nire parte bat da. Orduan zer da garrantzitsuagoa, birika edo bihotza? Nik biak behar ditut bizitzeko. Batek ematen dit indarra baino besteak ematen dit beste bat gauza. Eta nik hala sinisten dut, gaur egun hemen bizitzeko 100% biak behar ditu dela gutxienez. Bai? Nire gurasoen jarreraz, galdetzen zenuten askok, egia da, gure kasuan, aitak oso jarrera jarraikorra izan duela beti, amarekin, amak erabakitzen zituen gauzak. Zuen etxeetan ere askotan hori izango da, gurean aitzakia ez dagoen, aita itxasgiztona zelako, baina bueno. Eta nik esango nuke gure amak batez ere fedeitsua, nik horrela laburtzen dut beti, fedeitsua izan zuela. Deitu zionean Jon Lopategik. Oraindik akordatzen ez. Nahi zuela gure anaia joatea bertsolarien topaketa batera. Berak apuntat egin duen bertso, abertso. Nos había apuntado abertso. Karo, horren bukaeran, gure anaiak zerbait egiten zuen, 11 urterekin, eta topaketa batera joaten ez de bertsolari. Bertsolari. Eso que es de los troncos. Benetan duda egin zuen, gure amak. Etzekien, egia da, ateak etzizkigula izten, egin dugu denetarik. Bai? Baina informatu zen, jakin zuen, galdetu zuen, eta aurrera, eta segi. Eta benetan esaten dut, ez da egongo Euskal Herrian, pertsona bat, bertsosaio gehiago entzun duena, ezer ulertu gabe. Eraman gehituelako, ja, karneta genuenean ere, ja, azkenean hainbeste alditan etorri, gero gustu hartzen ziola, besterik gabe. Eta oso interesgarria izango litzateke erdaldun baten begitik, adibidez, bertsolaritza zer den ikustea.